San Ferminetan gorriz markaturiko eguna. 1978an, Polizia Nazionalak German Rodriguez erail zuen, Sezen plazan tiroka sartu ondoren. Denbora asko pasada ordutikan, baina bere senide eta lagunek ez dute azten. Eta urtero, ekitaldi hau antolatzen dute, bere memoria presente mantentzeko. Honen aurretik, egunari indarrez ekiteko, 11etako oparoa egiten dute. Urtero biltzen zarete hemen egun berezi honi hasiera emateko. Bai, urtero batez ere azken ekitaldiko azken prestaketak egiteko ohitura hartu dugu eta biltzen gara hemen Iruñeko lagunok gero zeabertze probintzietatik etortzen direnak ere. Ta egia, justizia eta erreparazioa dira oraindik ere aldarrikapenak. Itxaropena duzue horretan? Bueno, urtez urte urrats importanteak ematen ari dira. Iruñeko udalak onartu zuen kereilante bezala aurkeztea 1986 urtetik aurrera Iruñean eta Iruñeko biztanleek jasan zuten erasoak salatzeko asmoarekin. Eta horren barruan badago San Fermineko gertaerak, 78ko gertaerak. Eta gainera, orain dela hilabete batzu baita ere, hilabete pare bat, testigantzak eta salaketak jasotzeko, ireki du bulego bat, eta iraila arte, Iruñeko biztanleek, salaketak, testigantzak, aurkezteko aukera izango dute. Argentinako kereian ere sartu nahi izan duzue Germanen erailketa eta baita ere San Ferminetan gertatu zen guztia eta bueno, ez dakit zenolako pausuak eman diren horretarako. Bueno, lehenbizin erran behar da bitxia dela Argentinatik etorri behar izan dula kereia hori hemengo auzitegiek eta hemengo potereek ezin ez dutelakoz nahi izan orain arteko zigorgabekeriari aurre egin. Eta hemen ez da inolako erantzunkizun ez politikorik, ez inolako erantzunkizun penalik izan, bai San Ferminetan gertatu zenarekin, baita 1936ko kolpe fasistatik egin zenetik ere. Eta orduen importantea iruditzen zaigu zertaz azken finean Argentinako kereiak salatzen duna da gizarteriaren aurka egindako erailketak, ez krimenez de lesa humanidad deitzen direnak nazioarteko zuzenbidean. Eta hori oso importantetzat jotzen dugu guk. Hemen San Fermin 78 gisa aurkeztu gara, bino baita Germanen anaiak berak ere aurkeztu du bere kereia, eta horren bertze jendek ere baita zauritu, gertakari haietan zauritu ziren batzuek ere egin dute kereia, badakigu luze joko duela, baina esperantza handia ditugu azkenean justizia eginen dela horrekin. Gaurka kale jira hau,
talde feminista boiera eta transok, pixkat matxiruloi eta bazirikatzeko eta adarra jotzeko. Eta orduan, ba, gutxi gora bera bidean aurkitzen bazen egoerei erantzun bat ematearen alde, eta erantzuna emantita, eta joan, hori da pixka dinamika. Eta erasorik ez erantzunik gabe, eta izan dugu eraso potente bat. Eta, lehenengo egunean gainera, eta bueno, horrek oraindik esan nahi duena da, ba, rebendikazio hauek oraindik oso ez daudela tokiz kanpo eta beharrezkoak direla, ez? Eta gure elkartasuna eta ere bai.